Agian, hauek ez dira konturatzen horren atzian ze borroka dago. Ze borroka dago. Hortaz ere zuek lekuko zaite, ez? Eta nire esaten dira, gure belaunaldiaren borroka izan bada euskera erakaskuntzarako hizkuntza bihurtzea, gaur egun zuen borroka izan behar da euskera kaleko hizkuntza bihurtzea. Ni hori esaten dira. Eta hortaz oso konbentzitua nago. Zorionez, bai, euskaraz egiten da iparraldean, eta gazte jendeak, uste dut, euskaraz egiteko gogo hori daukala. Gure belaunaldiak esan dutan arazoengatik, gure belaunaldiak ez du euskara transmititu beharko zuken neurrian. Baina, bueno, oraindikan borroka hori eramatekoa dago. Gero bai, noski, egoera aldatu da, testu ingurua asko aldatu da, ez egit politikoekin nik ez eta harreman handirik, baina uste dut, kantuaren bidez, oraindikan gauza asko egiteko daudela. Zuk aipatzen zenuen, agian, beste arnaz bat edo beharko litzakela, eta hor daude arazo larri batzuk gaur egun bizi ditugunak, emakumearena aipatu dugu, baina ere injustizia, hainbat injustizia badaude gure inguruan eta gai horiek ere beti hor daude. Bukatzen joateko pixka bat, esaten genuena aldaketaren ondoren izan dira eta une honetan euskeraz asko kantatzen da, baina beste lurralde batzuetatik ikarritako musika klaseak rock radikala eta horretan sartuta gaude, eta euskeraz asko kantatzen da, baina uste dut entzun bai, baina ulertu ez dakit ongi egiten diran kantu asko. Kaskoa jarrita, zebrabidean pasatzen geha askotan, kotxi datorrenik ikusi gabe. Teknika berri hauek noski onartu behar dira eta ongi etorri emanbertzaie. Baina lehengo kantaeratik onera dagoen salto hori aurrerako uztartuta dihoazte, ala bakoitza bere aldetik dihoa. Batak bestea jaten ari da, talka. Nere galdera, ja, sua pizteko. Nik ondo ikusten dut euskaraz eta eremu guziak, molde guziak erabiltzea. Baina zurekin ados nago, ez dakit batzutan zarata handia entzuten dut eta ez dakit hitzer ohartzen giren edo egokitzen giren, nik ere dudak bat ditut. Baina euskaldunak euskaraz kantatzea, ez dakit, reggae, ska edo rock, nik begionez ikusten dut hori. Eta ez dakit, niri gustatzen zait, baina ez dut ikusten nire burua molde hortan kantatzen. Nik maite dut jendeak ere hitzak ulertizan eta musikalaguntza kantuaren eta hitzaren zerbitzuko izaitia. Bai, hor diferentzia handia dago. Gaur egun, ez dakit, niri hitzait asko gustatzen, baina musika kontsumitu egiten da. Hitzait asko gustatzen, baina nik aldaketa zertan ikusten dut. Guk umetan, Pantxoak Lehentxeago esan duen bezala, ikasi ditugu gure errepertorio zaharreko kantuak. Etxean, hantxe, bai inguruan, gurasoekin, anai arrebak, elkartuta, xarramela kantu bildumako kanta guztiak pasatzen genitun, banan, kopla guztiekin. Eta gogoz ikasten. Kanta batzuk badira, ez dakit, 15, 20 koplakin, eta denak ikasten genitun gogoz. Bana bestearen ondotik, bata bestearen ondotik. Eta etzan hanka sartu behar, etzan 11garrena, 10garrena ordez kantatu behar, eta bueno. Eta hor uste dut, transmisio modu hori galdu egin dela, ez? Baina aldi berean, uste ditut, nik bideoa ipatu ditut, baina
gustatzen zaie gure garaiko historiak eta entzutea. Eta agian, ez dakit, kantu zarroiek modatik paseo aldin badira ere, berriz egun batean berriz eskuratuko ditu, ez, jendeak. Nik ez dakit, amesten dut, agian hemendik 100 urtera, Etxamendi eta Larralderen errepertorioa beste modu bateare kantatu lehikela edo. Bueno, hor dago belaunaldien betiko aldaketa, berritasuna, eta kontua da gure hizkuntza beti aurre ateratzea eta hori ez galtzea, ez? Eta borroka hor dago, nire ustez. Hori da, beti aldatzen juten gea, bai musikan da bai artean ere, musikan Schoenberg bat, orduan bere garaien ikintzen musika ura inogutzu lortzen. Dagoen, normala iruditzen zaio. Eta pinturan ere, impresionistak era hartan pintatzen hasi ziren, inkomprenditu batzu izan ziren, eta hoen, jende guzik, ala berdolako, oso ondo hartzen dugu. Evoluzioaren arazo, generazio arazoa da hori. Asimilatzen juten geha, poliki, eta denborea behar. Bueno, nik nire iritzia, pixkat, agian benito nire iritziare bai, gutxi gora bera, gai hauetaz berarekin askotan hitz egiten dugu, guke ohitura dugu etxean hartatzen gara, hitz egiteko ohitura daukagu, eta mai gainean jartzen ditugu nola beteko olako gaiak, ez da. Nik uste peiok mai gainean jarri ditugun gaia oso interesantea dela, eta aipatu izan nola beteko transmisioa. Eta bai, nik beriztuko nuke hegoaldekoa eta iparraldeko egoerak alde horretan oso ezberdinak dira. Agian, ikaipatuek nolabiteko iparraldean hori egin da eta egiten da asko zer hobeto egitea. Egun da, eta badago, nolabait ere transmisio hori eta ikizan dekena bertako abestia, bertako doinua, bertata, buruz ikasten dira txiki-txikitatik eta errepikatzen dira eta bar, eta hor adibide dauzkagu, ez da, pastoralak eta besteak eta bar, hori ikusten da nolabait ere transmisio lan hori egin da. Horrek ez du esan nahi euskararen egoera hobetzen denik, egia da, hori eginda ere euskararen egoera iparraldean dana, ez da. Baina egia da, transmisio hori egiten dela. Baina goi egualdeko, nolabaiteko ere beste eredu batetan murgiltzen ari geha, murgilduta gaude. Eta aipatu beste izban nolabaiteko ere musikaren komerzializazioa, eta bar, no? Eta gian, egualdean gehiago gaude hortan, eredu hortan gaude, ez da. Hemen nolabait ere modan daude edo egiten diena da pixkat ere jaialdi arrangoiak eta bar, pixkat komerzialiagoak, nolabaiteko ere beste ikuspegi batetik, ez da. Orduan, nik usten dut egoaldean, iparraldean egiten den transmisioa, hemen egoaldean porrot egin dugula. Ez da. Eta pixka joko dut, ez dok amairuk egin zuna, edo zuek egin duzuena nolabaiteko ere da, jendeak edo guk ezagutzen ez genuen gure musika, kultura eta bar, ohiturak eta bar, kaleratu, ateratzen dituzten, eta jendeak agian horren egarri oasezteon, eta konturatu ginen nolabiteko, guk ere zerbait bazek hau. Orduan, hori nik